Madrilen ipini zuen paparrian gure izena eta nora gatozen Amerikara, Elko Nevada, Jola Rantxora. Konpaini izenagaz, etorri ginen, ba, bizirit dagoen paketi bezala. Nire itxitzean, 15 urte pasa eban bebai hartzen moduz lanien. Eta dokumental asko dauz hori buruz, eta holan normal da gutxat hori ez da. Baina asuntu esan beste era batera kontatie gauz hori. Baina nik gauzo eta zego dan modu eta guturrik ez izan. Bierrik sekule inoizte deskatu eta inok botamen enagoen. Eta horregaitzik topa dugu beste hizkuntza bat. Da apur bet, ba hori sinematografikoa. Zenbatik itxe dago hemen bizize, horrek ardeze dila ez dila. Da beste batzu soratu, euren buru gil. Gure zarrak esango gu bizitzeko zekien era diferente hori, ezta? Beste pasta bateko hasien eta bizi izen daue bizimodue era gogor eta oso diferente baten. Eta apurbet hori kontetan dugu. Onat etor dena, ez du importan nondik etor den, frantzesa, bizkaitarra, gipuzkenu, nabarruk denak, diru bat itorri nio, nahi, semantaka? Han bizi die, oso era euskaldun baten. Eta euren semiek bebai euskaldun edie, batzuk euskara zeiten dugu, beste batzuk ez. Erretratu bada, gu handi pasau gara, atragu hori erretratu eta bueltan etorri gara. Apurbet da ganera bukaera bat, ez da? Ze, asko gizau ez da luzetuko euskal diaspora hau Ameriketan era, gaur egunin dagoen era honetan. Bino, egin behar den lana egurrak albar du, 6-7 lau inontatuko gara. Eta benga, denak egurrezke. Geutxat zailena izan da historioa konteu. Ze ez teu ezer pasetan. Da beren egunerokoa eta ez tekogu beste historiarik. Zaietu gara holan, elkarrizketa tipikoak aldanik eta gitxien egin eta bestera batera atati nahi izan dugune. Laro, idonio, laro urtea zizeuke. Handitzen da, sakulaitik. Geutopetan egon ginen, hori txarla grabetie eta tabernako giroa grabetie. Postaztien, konfiantza asko hartu gendun hango jentiaz. Eta laugarren aztien, hanguek, geren guk, ez da. Aldetik pentsetan genuen hori negu gogorra edurre eta horrek danak injer bat emongo zola irudizeri eta nostalgia hori kontetako orduen garrantzitsu ikusten du. Gu ibili gara topaten holan oso garbia dana itxi, ezta? Oso irudi garbiak eta dana tripodez. Gero audientzen kolaborazioa hor oso klabi dala pentseta honik, beste ikutu total diferente bat emotetzo. Jatorri amerikano edo anglosajoiko musikak asko gustatu zein zaigu beti, pelikula honi musika jartzea gure oso hildoko zerbait izan da. Euskaldune joan di Ameriketara, Ameriketatik ekarri dugu musikie, barneratu dugu, eta hau dintzek kompleteo itzen dugu bidai hori. Venga, gana probatai. Pentsatzen dut, grabazio estudioan lan asko egin dugula. Eta emaitza urten dela, bagian, nahiz eta oso lan dut eraman dugun, baguk espero genuena, baino beto.